Uztaileko udalbatzarrari hasiera emango diogu. Lehenik eta behin esan Mikel Erkoreka aita izan dela, eta beraz legeak bermatzen duen bezala bere bozka bozeramailean delegatu du. Eskerrik asko. Eta besterik gabe hasi egingo gara. 85. puntua, aurrekoiko bilkuretako akta onartzeko proposamena 2008ko ekainaren 27an. Ez dago ekarpenik, beraz aurrera egingo dugu. Urteko kontu orokorraren onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Etxeko udalaren kontu orokorra onestea, 2023 urteko ekitaldiari dagokiona eta honeko entitateen kontuek osatzen dutena, udalarenak, berarenak, 4 erakunde autonomoek, Kirol Portuko Elabragetxo S.A. elkartearenak eta Punta Begoña Fundazioarenak. Kontu orokorra eta haren edukiak herri kontuen euskal epaitegiari igortzea, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundean aurrekontuei buruzko abenduaren 2003 folaro 3. artikuloko 5. paragrafoan dionarekin bat etorriz. Uriarte jauna. Egun guztioi, zorionak Mikeli, eta eskerrik asko alkate Andreari. Gai honi buruz, esan behar duguna, indaurrean jarri ondoren, alegazio hori jaso gabe, 2023 ekitaliko kontu orokorra ekarri dugu, eta horri dagokienez, indarrean dagoen araudiaren arabera, honako hau gogoraziko dut. La aprobación de la cuenta general. Kontu orokorraren onespena, berebizikoa da fiskalizazioa egiteko kanpo kontroleko kanpo organoengatik, eta ez da beharrezkoa ados egotea jarduketekin eta gainera ez du erantzukizunik sortzen. Hala, garrantzitsua da benetako informazioa ematea, erantzukizun hori garrantzitsua da, eta kontu horietan islatutako egintzen inguruko erantzukizuna hartu behar da. Eta gustatuko litzaidake zifra batzuk ematea. Ondare garbia 102 inguru hasi da, eta orain 386 milioi euro ingurukoa da, eta aktiboa guztira 104 inguru igo da, eta 400 milioi euroetara heldu da. Eta epeluzerako zorra zerotan mantentze da, eta aurrezki garbia 2023an 9 milioi euro ingurukoa da. Eta horrek esan nahi du 107koa izan dela gutxi gora bera. Gainera, ohiko kudeaketako dirusarrerak 101 inguru igo dira eta 124 milioi euro ingurura heldu dira. Eta ohiko kudeaketa gastuak 105 inguru hasi dira, 110 milioi euroetara helduz. Horrez gain, udalaren berezko dirusarrerak guztien 146 inguru dira, eta oso egonkorrak eta iragargarriak dira, eta gainerako erdia udal finantzaziorako foru funtsetik dator, hau da, udal kutxatik batez ere, eta gainera udalaz gaindiko administrazio publikoek emandako diru laguntzetatik datoz diru sarrera horiek, eta oreka hori ematen da hazkunde ekonomikoko garai honekin bat etorriz, eta gainera kontrakzio garaietan garrantzitsua da aipatzea oso garrantzitsuak direla udal dirusarrerak. Gainera, diruzaintza gerakina 38 milioi euro ingurukoa da, eta inbertsioetara bideratuko da. Gainera, garrantzitsua da gogoraraztea administrazio publikoetan derrigorrezkoa dela dirua bideratzea konprometitutako inbertsioak egiteko. Zuhurtziaz, getzon hori erreserbatu genuen, eta zenbait kale eraldatuko dira areetan, frontoi batzuk aldatuko dira, eta beste obra batzuk egingo dira, adibidez, Fadurako garagardotegian. Oraindik ez dugu diruri jaso, adibidez, Romoko belaunaldi arteko zentroa egiteko, eta badaude beste egintza batzuk garrantzituak izan direnak, eta 24an eragina izango dutenak, eta urrengo bi ekitaldietan eragin izango dutenak. Adibidez, berezko kudeaketa dirusarrei dagokienez, aipatu beharra da eraldaketa digitalerako prozesua eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ogasun sailarekin sinatutako hitzarmena horri esker gure bilketa gaitasuna handituko da eta 100% igoko da eta gainera nabarmen hobetuko da zerbitzua herritarrentzat. Muchísimas gracias. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 86. puntura pasatuko ginateke, 2023 urteko kontu orokorraren onesteko proposamena.
Barkatu, bai, bozkatzera goaz. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Eta orain bai, 86. puntura pasatuko gineateke, 2023. urteko kontu orokorra onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, onestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 2024. 16. eta zenbatekoa 75.000 euro. Euskal Aldiara zuzenduta eta alde batetik eta beste batetik Bizarra Lepoan elkarterei zuzenduta. Eta finantzazioa da, diru estaintzako gerakinetatik ateratzen da dirua. Uriarte jauna. Barkatzea, eskerrik asko. Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Jeltzaleen topaguneak Euskaraldiaren beste edizio bat garatzeko proposamena egin dute 2025. urterako. Laugarren edizioa hurrengo urteko udaberrian izango da, maiatzaren 15-tik 25-era, eta Euskaraldiaren helburu nagusia herritarren hizkuntza ohiturak aldatuta euskararen erabilera handitzea da. 2025. Euskaraldiarik eta sozialak bi ardatz nagusi izango ditu herritarren arteko hizkuntza ohituretan eragitea eta entitateen funtzionamenduan euskararen erabilera hasteko neurriak bultzatzea. Beraz, puntu honetan ekartzen duguna da horren finantzazioa, datorren urtean ospatuko dena, baina aurten hasi badea prestatzen, eta idazkari nagusia honak aipatu den moduan, 75.000 euro kopurukoa izango da. Eskerrik asko, norbaitek hemen hitza hartu nahi du. Bai, Olai Hande, zure hitza. Bai, eskerrik asko egunon guztioi. Getzeko EH Bildutik bat egingo dugu Euskaraldiaren edizio berri honekin, nola ez? Era bat ezinbestekoa ikusten dugu erakundetatik ere babesa ematea, Euskaraldiak argi erakutsi duelako gure hizkuntza ohituretan duen eragina. Euskaldunak aktibatzeko izan dezaken gaitasunak, eta bar. Hurrengo urteko udaberrian beraz, prest dago gogotsu jarriko ditugu berriro ere hau bizitabilir prest txapak, milari eragin eta ariketa sozial honetan parte hartzeko. Euskaraldiak 10 egunez ilusioa piztu eta euskara agenda mediatiko eta sozialaren erdigunean jarriko du, eta postekoa da hori. Baina EH Bildutik nahiko genuke ilusio hori, egun horietan ikusten den atxikimendu eta babes hori, urteko 375 egunetan ikustea. Hemendik hasita, osoko bilkura honetatik erakunde publiko guztietara. Euskaldunok urte osoan gure hizkuntza eskubideak bermatuta izatea. Bigarren mailako herritarrak ez sentiaraztea. Etengabe borrokan egon behar izatea dagozkigun eskubideak aitortuak izan daitezen. Eta hori ez da Euskaraldiaren zeregina. Zeregin hori gurea da, hemen eserita gauden guztiona. Zoritzarrez, azken hilabeteotan eraso eta mezu euskarafobo ugari pairatzen ari gara Euskal Herrian, eremu ezberdinetan. Auzitegi ezberdinetan hartutako epaiak dira horien adibide larrienak agian, baina ez bakarrak. Getzon ere adibide larriak ditugu. Euskarazko perfil nahikorik gabeko plazak ateratzen direnean, udal euskaltegiko plazak amortizatzen direnean, baina ez dugu etxiko. Ekinean jarraituko dugu, gure herrian ere euskaraz bizi nahi dugulako eta euskaldunon eskubideak aitortuak eta errespetatuak izan arte lanean jarraituko dugulako. Ezina, ekinaz, eginez. Eskerrik asko, beste norbaitek. Ez, beraz, proposamena bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu kontrakoak. Ez daude abstentzioak. Partido Popularra. Eta honez beste, 88. puntura pasatuko gineateke, Argia Fundazioari diru laguntza izendune emateko kredituaren transferentzia onartzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, onestea kreditu transferentziko emateko espedientea 2024ko 6. zenbatekoa 40.000 eurokoa. Eta da Argia Fundazioari zuzenduta,
eta diru ateratzen da gizarte ekintza eta gizarteratze programatik. Diaz Anderea, zeurea da hitza. Proposamena zuko euskatza? Uriarte jauna, zeurea da proposamena. Bai, eskerrik asko, Katandrea. Argia fundazioarekin sinatutako hitzarmena finantzatzea, gaixotasun mentala dutan pertsonei laguntzeko, aisialdirako eta denbora librerako jarduerak errazteko, horretarako 40.000 euro finantzatzea proposatu dugu. Eskerrik asko. Hitza norbaitek, Diaz Anderea. Eskerrik asko, Alkate Anderea, egun on denori. Bueno, Argia Fundazioa es una entidad de... Argia Fundazioak lan egiten du gaixotasun mental larria duten pertsonekin eta bere senideekin, bere irudi publikoa eta bizikalitatea hobetu nahi ditu eta bere egoitza Getxon dago eta ibilbide luzea egin du 88tik. Ordutik ona artikulatu dituzte zerbitzu desberdinak, adibidez eguneko ospitalea, egoitzak, etxe bizitzak babesekin, zabalduz programa, bizitza independentea sustatzeko edo kabia programa, arnasgunerako erabiltzen dena. Zerbitzu hori guztiek beste erakunde batzuen babesa dute, udalaz gaindikoenak, hain zuzen ere. Eta zerbitzu hori ez gain, Argiak klub soziala du, eta espazio hori berreskurapenerako espazioa da. Eta zebetetxe pertsonala bilatzen du aisialdiaren bitartez, eta horretan bazkidek parte hartzen dute, eta alduntzea da ardatz nagusia, besteak beste. Zerbitzu horrekin lagundu nahi du udalak bere finantzazioa bultzatuz eta horretarako proposatzen da hitzarmen bat sinatzea lankidetzarako eta horrek aukera emango du eskuhartze sozioedukatiboa egiteko eta egunero egiten dituzten jarduera batzuetan laguntzea. Hori da helburua. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Bozketaren proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartua geratzen da. Eta 89. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena agintzari kooperatibari faktura ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik, prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazio buruz jasotako informazioaren arabera zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabea beraztea saiestu, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Faktura guztira da 37.287,42 eurokoa. Eta hori izango litzateke ordaintzeko agintzari sozial kooperatibari. Diaz Anderea, zure txanda. Asko, Alkate Anderea. Bueno, como ya... Azaldu den bezala, batzordean, prozesua amaitzear dago, lizitazio prozesua da, aurkeztu da deialdia, eta agintzari aurkeztu da deialdi horretara, eta agintzarik eman du zerbitzua luzaroan. Prozesua egokitzen da legera, eta espero dugu laster bukatzea prozesua. Uda amaitu baino lehen, espero dugu kontratu berria indarrean egotea, eta berriro ere horrelako fakturarik ez ekartzea osoko bilkuretara. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza. Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, Partido Popularra. Honez beste, 1. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena Urgatzi SL-eri faktura ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, ekonomia prozesalagatik, prozedurarekin jarraitzea eta espedientean jasotako prestazioaren balorazioa buruzko informazioen arabera zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabea beraztea saiesteko. Aurkeztutako eta paderatutako fakturarekin bat datorren zenbatekoa. Zenbatekoa guztira da, 87.000 euro, eta hori izango litzateke ordaintzeko Urgatzi SL-eri. Hitza, Diaz Anderea. Eskerrik asko, bueno, como se explicó en comisión... Batzordean azaldu bezala,
talde guztiek dakizue, faktura hau ordaindu behar dela, etxez-etxeko laguntza zerbitzuagatik, pleguak kontratatzen ari dira, ekainaren 7tik, eta horrek esan nahi du, ez direla denboran heldu esleipena egiteko, iraungitako kontratuaren ostean. Ez da desiragarria egoera, baina prozedura legala da, hau eta jarraitu behar da, prozesu hau zerbitzua ematen jarraitzeko, eta hori berebizikoa da erabiltzaileentzat. Horregatik eskatzen dizuegu, onartzeko puntu hau mesedez. Mi esker. Bai, zeure hitza Benito jauna. Bai, eskerrik asko, egun on guztioi. Bien, hoy vamos Gaur, bozkatuko dugu beste faktura bat onartzeko eskatzen diguzue, fakturak ordaintzeko, funtsean, beste kontratu hau berritu behar zen, eta egiten ari da atzerapen handiarekin. Kasu honetan, uste dugu bereziki larria dela atzerapen hau. Oso garrantzitsua delako zerbitzu hau. Etxez-etxeko zerbitzua da, hain zuzen ere, esan den bezala. Horrez gain, fakturen zenbatekoa oso altua da, eta ordaindu beharko ditugu hurrengo hilabeteotan. Iaia 100.000 eurokoa da hau, eta gutxi gora bera 200.000 euro ordaindu beharko ditugu hilero grosso modo, eta deigarria da. Deigarria da atzerapen hau. Atzerapen hauek ohikoak dira udal honetan, kontratuak berritzerakoan, baina zerbitzu honetan bereziki deigarria da. Udal gobernuak beti defendatu du kontratazio eredu hori. Kanpoko enpresak kontratatzea defendatu du gobernua zerbitzu hau emateko. Eta horren ordez, ez du zerbitzua eskaini udal mailan, ez du zerbitzu publikorik eman nahi, zerbitzu hau emateko, ez du zuzenean eman nahi, eta gure talde politikotik beti defendatu dugu hori zuzenean ematea, eta abstenitu egingo gara bozketan. Ez dugu fakturaren onespena onartuko, abstenituko gara esan bezala guretzat, bere bizikoa da zerbitzua, eta pertsona askok behar dute zerbitzua, horregatik abstenituko gara esan bezala, eta logikoki ezin da eskaintzeari utzi, baina esan beharra dago, kontuan hartuko dugula, berritze hau egitea ahalik eta lasterren eta arinen. 6 hilabeteko epea aipatu zen, eta espero dugu askoz gehiago ez luzatzea. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, berriro fakturak onartu behar dira plenoan, berriro berandu dabilerako udal gobernua. Eta, hombre, zalantzari gabe, esan dugu faktura hau ordaintzeko bidea arautua dagoena dela, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esan duenez, eta askoz be, modu hobea, udal honetan erabili izan diren beste modu batzuk baino hobea bai. Baina kasu honetan galdera zera da, zergaitik heldu gara honaino, hori da galdetu behar duguna. 2 urte izan ditu arloak, oinarri teknikoak beharren memoria eta bere lan guztia prestatzeko, 2 urte. 2022ko maiatzaren 24an adjudikatu zen kontratua, hau, eta une horretatik aurrera, bazekiten gehien jota kontratua 2024ko ekainaren 10 arte luzatuko zela. Hori bazekiten duela 2 urte. Gizarte kohesioko arloak berari dagozkion txostena kontratazio arloari igorri dizkio 2024ko ekainaren 7an. Cualquiera que sepa. Administrazio kontratazioa zerbait dakien edo nork badaki, plegu teknikoak eta premia memoria ekainaren 7an entregatuta ez dela kontratu bat egongo ekainaren 15an, ez abuztuaren 15an, ez erailaren 15an, ez urriaren 15an. Beraz, hilabete batzuk ditugu aurretik fakturak osoko bilkuran onartzeko eta gobernu taldearen eraginkortasunik eza eta gaitasunik eza egiaztatzeko. Gizarte kohesioaren arloko egoera ezaguna da, baina ez dugu argi hausnarketa sakonik ez dagoelako ote den. Arduradunak zergatik joaten dira eta ez dira erantzukizun hori bere gain hartu nahi duten pertsona berririk aurkitzen. Horrek noski goeta bat merezi du, baina ez da itzakia lan bat garaiz ez egiteko, horretarako 2 urte izan direnean. Zera eskatu nahi dugu, egin dezala udalak azterketa bat, denbora honetan, zerbitzua era zuzenean eskaintzeko. Argi dago, getxok zerbitzu hau eskaini beharko direla bere herritarrei, are gehiago, getxoren biztanleen bilakara ikusita. Zergaitik orduan 3. enpresa baten bitartez eskaini. Como decía, esan bezala, aprobetxa dezagun egoera hau azterlan bat egiteko eta getxostarren bizikalitateari eragiten dion eta udal honek eman behar duen zerbitzu baten zuzeneko prestazioaren abantaiak ikusteko.
Batez ere kontuan hartzen badugu zein den Getxoko biztanleriaren egitura eta bilakaera. Eta horrelako planak ikusita. Baten batek, pentsa dezake ez dela hori gaurko gaia, oraingoan, baina dudik gabe hausnarketa planteatzeko une egokia dela ustea dugu. Edozein kasutan, argi dagoena da enpresak lana egin duela eta gizarte kohesio arloak ez. Eta behar etzen unean ez du egin behintzat. Beraz, gu ere abstenituko gara, baina gure ustez hausnarketa beharrezkoa da. Zer gertatzen ari da gizarte kohesio arloan teknikariekin. Zergaitik alde egiten dute eta zergaitik ez da inor etortzen goi teknikari lanposturik betetzera. Eta zergaitik 2 urteren ostean lanak berandu egiten dira. Eskerrik asko, beste norbaitek, Uriarte jauna. Eskerrik asko, Arkat Andrea. Yo creo que hay 3 factores. Nik uste dut badaudela 3 faktore azaltzen dutenak egoera hauek. Egoera hauek ez dira soilik hemen gertatzen, baizik eta administrazio guztietan. Administrazio publiko guztietan, alegia. Lehenik eta behin, sinatzen ari dira, atzerapenez, eta ziklo ekonomikoan, lan hitzarmenak berandu sinatzea, normala da, inflazioa jasotzen dute horiek, eta hitzarmenek eragina dute harremanetan, eta kontratuetan islatzen diren presioetan eragiten dute. Eta hori egin behar dute bai enpresa lizitatzaileek, bai administrazioek, hau da, ez da gauza bera ziklo ekonomikoan 0, 1 eta 2 izatea inflazioa, edo 2 digituko zenbakiak izatea, eta batzuetan hitzarmenak ez dira itzi 3-4 urtetan, eta zifra asko jaso behar dituzte, eta horrek eragina du. Bai enpresentzat, bai administrazio publikoentzat. Horrelakoak ateratzen dituztenean, noski. Eta horrez gain, ez kontratu honetan soilik, baina gero eta gehiago eraginak daude. Gradu eta prestakuntza desberdinetan aldatu direnak azkenengo urteotan, eta horrek eragina du bai enpresentzat, bai administrazioentzat. Deialdiak egiterakoan, noski. Eta bestalde, kontratu hau hobetu da bere kalitatea eta ordu kopurua hobetu da, eta horrek ere eragina du alde teknikoarentzat. Eta horrez gain, egonkortze prozesu bat egon da, administrazio publiko guztietan. Eta horrek eragina dauka erabakiak hartzerakoan. Hau da, karrerako funtzionarioek buruzagitza postuak lor ditzakete. Askotan nahiago dute bere postua egonkortu beste batera joan beharrean. Karrerako funtzionarioak izan nahi dutelako eta inpas horretan zaila da buruzagitza horiek esleitzea. Guztiak daude estalita. Eta ez dugu zalantzarik, laster beteko ditugula zuzendaritzako postu guztiak egonkortze eta finkatze prozesu guztiak bukabatutakoan, eta karrerako funtzionario guztiek bere postua lortutakoan. Hala, horrela, karrerako funtzionario horiek ikusiko dute aukerak dituztela beste postu hobe batzuetara joateko. Horrela, aukera gehiago izango dituzte beste postu hobe batzuetara joateko, eta orain inpas egoera batean gaude, eta ondorio hauek ditu prozesu horrek, eta 3-4 urteko inpas hori gertatzen ari da. Eta hori esan bezala, egonkortze prozesuaren ondorio bat besterik ez da. Mila esker. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, Podemos eta EH Bildu ditugu. Eta honez beste 101. puntura pasatuko gara, 2024 izango da. 2024 urterako 24 izango da. Ordainsariak 2% igotzeko proposamena. 2004 jartzen du errata bat izango da. Bai, euskeraz 2004 pintzen. Bai, badakit, baina zuzentzeko. Mesedez. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, ekainaren 26/4/2024 errege lege dekretuan zedatutakoarekin batera, funtzionarien oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 2% handitzea 2024ko urtarrilaren batetik aurrera 2023ko abenduaren 31ean indarrean zeudenen aldean. Bigarrena,
ekainaren 26/4/2024 errege lege dekretuan xedatutakoarekin batera funtzionaren antzeko kontzeptuetan lan kontratuko langileen ordainsariak 2% handitzea 2024ko urtarrilaren 1 aurrera 2023ko abenduaren 31ean indarrean zeudenen aldean. Hirugarrena, ekainaren 26/4/2024 errege lege dekretuaren xedatutakoarekin batera behin-behineko langileen ordainsariak 2% handitzea 2024ko urtarrilaren 1 aurrera 2023ko abenduaren 31ean indarrean zeudenen aldea. Laugarrena, lanpostuaren zerrendaren aldaketa onestea, areagotzea aplikatzea dakartzan zenbatekoekin. Balio berriak jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Bosgarrena, alkatetza gaitzea erabakiak gauzatzeko. Seigarrena, akordio Bizkaiko aldertziari ofizialean argitaratzea lanpostuen zerrendako erazkin gisa eguneratutako ordainsarien balioekin. Norbait egitza? Ez, beraz, bai, Barañano jauna. Egun on guztioi. Abstenituko gara puntu honetan eta horregaitik gure abstentzioaren zergaitia azaldu nahi dugu. Lehenik eta behin ontzat ematen dugu igoera, ontzat, baina ez nahikoa. Langile publikoek azkenengo urteetan erosmen ahalmena izugarri galdu dute, eta igoera honek ez du aintzineko erosmen ahalmena berreskuratzen, baina urrats bat da. Bestetik, eta hon ikusten diogun akats larriena, Madrilen hartutako erabakia dela. Euskadin, gehiengo sindikala duten sindikatuen parte hartzerik gabe eta Euskal Erakunden parte hartzerik gabe. Euskadiko langileen lan baldintzak Euskadin erabaki beharko litzateke, hori da egin behar dena. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Bakarrik adierazteko eskertzen dela Bilduk hemen getxoan jarrera hori ekitea, eskertzekoa izango litzateke beti eukitea jarrera hori Espainiako parlamentuan, non aurrekontuak neuzatu direnean eta lagoa Bilduk ez dau, maile gainean ipini, EAJ Pinok izan da hori egin dauen alderdi bakarra, bai, ematen du, azken borda honetan, urratsak ematen dituzuela, egiten duzuenan eta esaten duzuenan eta egiten duzuen artean, eta eskertzekoa da getxon jarrera hori ekitea, ia mantentzen duzuen hori Madrilen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak. Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Bildu. Honez beste, 102. puntura basatzen gara, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntualaren proposamena, honako artikulu hauei eragiten diena. 6.3.3, 6.3.48 eta 6.3.55 hirigintza arauak. Batzordaren proposamen hau da. Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren antolamendu zehatuaren aldaketa puntuala onartzea. Hasiera batean hotelen bizitegi erabilera arautzeari dagokionez eta horrek eragina du 6.3.3, 6.3.48 eta 6.3.55 hirigintza arauak. Aurrerantzean honela egongo dira idatzita. Bertan agertzen da zelan geratuko dire hau onartzen bada idatzita artikulu horiek. Bigarrena, berariaz adierazten da 2024ko Euskadiaren bateko idazkariaren bidez ingurumenaren kalitatearen eta ekonomika zirkulararen zuzendaritzak adierazi duela organo sustantiboak uste badu planak ez duela eragin nabarmenik ingurumenean ez dela egokia ingurumen txostenaren eskaera izapidetza ingurumenaren ebaluazioaren prozeduraren helburutik eta zeetik kanpo dagoelako. Hirugarrena, lurzori eta hirigintza buruzko ekainaren 30ko 2006 legearen 85 artikularekin bat etorriz, hasierako onespen erabaki honek ezartzen du gehienezko urtebeteko epean eten egingo dela mota guztietako onespen, baimen eta lizentziak ematea, aurreikusitako zehaztapen berriek indarrean dagoen hirigintza araubidea aldatzea dakartzan eremuetan. Bigarrena, alegazioak egin ahal izateko jende aurreko jartzeko izpidea irekitzea 20 eguneko epean. Horretarako iragarkiak jarriko dira Bizkaiko aldizkari ofizialean lurraldean zabalkunderik handiena duen egunkarian edo egunkaritan eta udalaren egoitza elektronikoan. Egoitza horretan espedientea osatzen duten argileak ikusiko egongo dira. Eta baita Getxoko Santa Clara eraineko udal bulego teknikoetan. Hirugarrena,
Hasierako onespeneko erabaki honen berri ematea sektore eskumenak dituzten administrazio publiko jakinean gainen egon daitezen edo txostena egin dezaten. Esan behar da, akordio horre ateatzea aldeko 13 boto behar dutela. Eskerrik asko. Hitza, Gonzalo jauna. Bueno, laburpen txiki bat egingo dut, besterik ez. Oroar, askotan azaldu izan dugu, gero maiatzean EH Bilduk ere mozioa aurkeztu zuen. Eta, bueno, egungo apoak ez die erantzuten azken 4 urteetan sortutako kontu batzuei. Beraz, gu dakarskigun proposamenak aipatutako artikuluei buruzkoak dira. Hotel sistemari eragiten diote. Izan ere, etxe bizitza erabilera duten lokalak lagatzeari buruzkoa da, gero 6.335 artikuloa ere aldatu nahi da, hain zuzen ere hor irizpide batzuk agertzen dira. Etxe bizitza bat turistiko bihurtzeko, batzordetan adierazi bezala. Gero erregulazioak ere ezarriko ditugu hori posible izateko. Gero sotoak eta erdisotoak ere arautzen dira, Portu Zaharreko inguruan esate baterako kultur ondare gisa eta monumentu talde gisa definituta dagoelako eremu hori. Eta bukatzeko 6.348 artikuluaren kasuan lerrotxo bat aldatuko litzateke. Zetasun batzuk gehituko genituzke landetzen kasua esate baterako ager dadin. Besterik gabe osoko bilkurara dakargu, proposamen hau. Nolabait esatearren, udalgiza kontrola egin ahal izateko. Etxe bizitza turistikoen kasuan. Hitza. Galdera bat. Bai. Ez dituen irakurri behar emendakinak eta ondoren prozedimenduaren inguruan, behintzat? Gero emendakinak bozkatzen ditugu. Talde bakoitzak txandan defendatzen dugu emendakinak eta posizioak. Gero, emendakinak banan bozkatzen dira eta bozkatzerakoan irakurtzen da bozkatu horretik emendaren edukia. Tinot, jakiteko zeintzu baki jaso dituztela, baina agian irakurri eta gero ja ez ditugu irakurtzen. Ezakit normalean egin izan dugu horrela. Emendakinak irakurri, ondoren bakoitza bere... Osa, nik emendakina irakurrikut eta azalpentso bat bota, ez da protagonismoagatik da, jakiteko besteak zer buruz doazen gure emendakinak. Dana dekit deukia jau emendakinen testoa, Bestetan, enmendakin asko sartu izan diranean ez dira denak banaka-banaka irakurtzen. Bai, bozkatu orduan hau puntu normal bat da, eta gero egiten dirana da, enmendakinak bozkatu, eta gero bukaeran puntua bozkatu. Eta orain, betiko denboran barnean, defentsa daukazute egiteko, enmendakinak eta bi bueltak, eta... Venga. Bai, zer? Zuzenketa, honek Elkarrekin Podemosek zuzenketa. Elkarrekin Podemosen gero esan, Txandazterakotan txikinetik hasi behar da. Hiru zuzenketa dago aurkeztuta. Bat Elkarrekin Podemos eta bik EH Bilduk. Elkarrekin Podemos aurkeztu eban batzorde aurretik, eta batzordean antzaz ezaban, mantentzen duela zuzenketa hori plenorako. Beraz, ez da beste gauzarik batxi, batzorde honetarako txekinetik haundinera hasi behar da, eta beraz, hasiko barko leuke Elkarrekin Podemosekoak, zuzenketa eta bere txanda.
Bueno, horrela erabakitzen bat, baina normalean egin dugu puntu normal bat bezala, Bai, eta eske puntu normal batean danak parte hartzen dabe. Eta parte hartzen dabe txikinetatik aurreretera. Zaz dagoenean, parte hartzerakoan ez da handienak eskatzen lehenengo eskua altzetan dagoena. Ronda honetan nortzuk hartzen dabe parte, eta bat baino gehiago parte hartzera badoa, txikinetatik handienera doa turnoa. Nik uste dut, Elkarrekin Podemos segurazki parte hartuko duela. Bai, danak, nik uste dut danak hartuko dutela parte. Orduan, txikienetik handienera hasiko gara. Hala, venga. Yo no es por marear, pero tengo otra. Ni beste zalantza badauka prozeduraren inguruan. Bitxanda dira? Bitxanda finko? Edo bigarren txanda erantzunaren araberakoa da. Puntu normala da. Aldaketa bakarra da, txikitik handira hasiko garela. Emendakina daudelako. Baina txanda normala da, Proposatzaileak beharrezkotza jotzen badu berriro hitz egitea, bigarren txanda irekiko dugu, behar izanik ez badago, ba ez. Ez da bigarren txandarik egongo. Eta daukazuen denbora betiko berbera da. Bale, oin bai, argi. Zeure hitza. Bueno, gaurkoan eztabaidatzen eta bozkatzen ari gara, apoari egin beharreko aldaketa puntual bat, laizter berrituko delako, eta hain zuzen ere puntu honetan helburua da arazo batzuei aurrea hartzea getxon. Etxe bizitza turistikoekin arazoa izaten ari baikara. Uste dut honek argi uzten duela kezkatuta dagoela jendea. Gero eta etxe bizitza turistiko gehiago daudelako getxon. Eta ni erabat ados nago kezka horrekin. Egia da getxon arazo bat daukagula etxe bizitza turistikoekin. Eta beste toki batzuetan ikusten ari garen arabera, arazoak okerrera egin dezake nabarmen. El Correon alkateak elkarrizketa bat eman zuen eta esan zuen ez dagoela horrenbesteko arazorik. Eta Euskal Herria Bilduko bozeramaileak ohiko osoko bilkuran orain gutxi esan bezala, kontuan hartu beharko dugu, getxoko zenbat etxe bizitza dauden guztira, baina eunekoei erreparatuz gero, hainbat etxe bizitza dira. Eta niri bitxia iruditzen zait, alderdi popularrak, erabilitako argudio berberak erabiltza gero gobernu taldeak ere. Esan bezala, erregulazio bat proposatu nahi dugu kasuistika guztiak, kontuan hartuko ditudana, eta kontua da beste herri batzuetan ere arazo hau errepikatzen dela, ezta? Modu deskontrolatuan proliferatzen ari direla etxe bizitza turistikoak, eta horrek azken finean, badakigu zer nolako ondoria dituen getxon hasteko. Alokairurako erabiltzen dira hauek, baina ez etxe bizitza modura erabiltzeko, baizik eta turismorako, eta gainera toki batzuetan, galarazpi egiten, arazoak sortzen ditu, ezta? Eremu batzuetan hainbat etxe bizitza turistiko egon daitezke, eta bestalde bizikidetza arazoak sortzen dira, bizilagunen artean zarata egon daitekelako, eta bar. Beraz, guk emendakin hau ekarri dugu, benetako proposamena da, teknikoki eta juridikoki segurua da, eta laburbilduz 3 puntu atera ditzakegu bertotik. Lehenik eta behin, hasieran esan bezala, etxe bizitza turistiko berriak agertu dira Portusarrean, eta horiek erregulatu nahi ditugu ondarea zaintzeko. Bestalde, ez dugu etxe bizitza turistiko bat baino gehiago baimendu nahi eraikin bakotzeko, beko solairuetan egon beharko lirateke,
bizitoki erabilera duen etxe bizitza bat behan ez badute, eta beti ere sarbide independentea badute. Azken finean, hori bizikidetza arazoak ekiditeko da. Eta proposatzen dugun azken gauza da, eremu berdin bateko etxe bizitza guztien 5% baino gehiago ezingo direla izan. Hori azken finean da auzo batzuetan ez kontzentratzeko hau bezalako, etxe bizitzak. Emendakin hauek aurkeztu ditugu, uste dugulako udal gobernuaren proposamenak bi kontu arautu gabe uzten dituela. Lehenik eta behin, inbertsoreak ager daitezke, behar bada etxe bizitza edo eraikin oso bat erosi nahi dutenak, eta dena horrela etxe bizitza turistiko bihurtu. Eta horrekin, alokairurako hainbat etxe bizitza galduko genituzke, eta pentsa genezake Madrilen eta leku handietan bakarrik gertatzen dela, baina ez, Madrilen gertatzen da baina Bilbon ere eta araudiak egiten ari dira hori ekiditeko. Eta beste kontu bat uste duguna ez dela laindu. Erabilera turistikoko gelen kudeaketa. Gauza da, erabilera etxe bizitza hauetan, gela bat erabil daitekela, erabilera turistikorako, eta gero azkenean arazoa berbera da. Esan bezala, honek azken finean hobekuntza bat proposatzen du edo suposatzen du, uste dugu gainera legediaren barruan sartzen dena eta segurtasun juridiko guztia duela, gauzatzeko. Diaz Anderea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Guztiok dakigu, gero eta etxe bizitza turistiko gehiago agertzen hasi direla, teknologia berriek eta horrelakoek lagundu egin diote, eta gainera Euskadin bertan ere, jomuga turistikoa gara, maila nazionalean eta nazioartean ere bai. Gero eta gehiago dira etxe bizitza bat aukeratzen dutenak turismo egiteko, eta, azkenean eskaera dagoenez eskaintza ere igotzen da. Estatu osoan ikus dezakegu fenomeno hau. Eta batez ere, turismoa jarduera ekonomiko nagusi gisa duten lekuetan ikus dezakegu bebai eragin handia dela. Azken finean, etxe bizitza garestitzen da, eta etxe bizitza gutxiago geratzen dira alokairu merkaturako. Euskadin etxe bizitza turistikoak erregulatuta daude 2000 hainbat urtetatik, eta fenomeno desberdinak ematen dira. Etxe bizitza osoa aukera daiteke turismorako erabiltzeko edo bakarrik zati bat, gela bat esate baterako. Oinarrizko legeria daukagu 2018ko dekretua hain zuzen ere gutxiengo batzuk markatzeko. Eta etxe bizitza partikularra turismorako osorik erabili nahi bada, nahikoa da erantzukizunezko adierazpen bat aurkeztuta turismo sailean. Puntu honetan, oraindik indarrean dagoen APOa da bozkatu nahi duguna. Eta araudi honekin edozein etxe bizitzak azken finean 25 metrotik gorako azalera bideratu nahi badu, turismora egingo du, arau batzuk betetzen baditu. Kontua da, esan bezala, irisgarritasun baldintzak bete beharko dira esate baterako, eta horregaitik esaten dugu oso garrantzitsua dela, hau araututa egotea, erabat, azken finean etxe bizitzarako eskubide subjetiboa da, baina horretarako, gure esku dauden oztopo guztiak ezabatu behar ditugu. Argi dago eta askotan esan izan dugu, badakigu zein den gure gazteriak bizi duen egoera. Askotan, inguruko herrietako etxe bizitzetara jotzen dute, bertan aukera gehiago dutelako etxe bizitza bat erosteko. Badakigu turismoa lagungarria dela gure udalerrirako, hori badakigu, baina modu jasangarrian sustatu behar dugu. Hori onartezina da, horren ondorioz,
alokairuaren prezioak gora egiten ustea. Turismoak ezin du ekidin bizilagunen bizitza, edo oztopatu behintzat. Horregatik diogu, prest gaudela, gobernu talde bezala, aurkeztu den proposamena babesteko, hain zuzen ere, muga jarri behar ditugu, lizentziak emateko orduan, eta hori apoan arautu. Hori da hain zuzenean hemen proposatzen duguna, eragina murrizteko herritarren bizitzan. Alde batetik daukagu bizitegi turistikoak geletatik eta etxe bizitza partikularretatik bere izita. Baina ez gaude ados gauza batekin. Elkarrekin Podemosek esandako gauza batekin. Guk uste dugu pertsona askok gelak alokatzen dituztela, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonek, eta gainera horrek laguntzen du familien diru laguntzak osatzen. Eta gainera ez dugu uste arazo berdinak sortzen direnik. Araudian jasota dugu, Egoitza kategoria honetatik kanpo geratzen dira, zenbait etxe bizitza. Dokumentuan agertzen direnak. Eta beti kontutan hartzen da bizilagunen bizitzari nola eragiten dien arazoak. Orainen ez luzatuko. Behar izana da, uste du guztiok ados gaudela, eta badakigula arautu behar dugula hau. Etxe bizitza turistikoak monumentu taldean regulatzeko aukera ere badugu. Hori guztia kontua lantzeko, auzoari kalterik egin gabe. Eta proposamenaren alde bozkatuko dugu. Eta baita, EH Bilduren emendakinaren alde ere hor mugapen bat jasotzen baita. Gehieneko azalera mugatzen da. Izan ere uste dugu, horrela batxe bizitzauen proliferazioare gehiago mugatzen duela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bidezola jauna. Bai. Uste nuen lehenengo talde emendanteak hitz egingo genuela, baina, jarraituko dut prozesuarekin, eta saiatuko naiz azaltzen. Gure ustez, berantiarra eta eskasa da proposatzen zaigun aldaketaren aurrean, berantiarra eta eskasa da, eta hori da proposatzen zaigun aldaketaren aurrean gure jarrera. Eskasa, araudia zorrotzagoa izan zitekelako, zaila bada ere, oraindik etxe bizitza turistikoak 2., 3. eta 4. pisu batean jarri daitezke. Eskasa, porque, por ejemplo, no se regula la limitación de pisos turísticos. Eskasa da, era berean estelako etxebizitza turistikoen limitazioa arautzen toki batzuetan. Daitezke, hiriaren izaera aldatuz eta bizitzeko tokiak azkenean bizitatzeko tokiak bihurtuz. Zergaitik ez dira babesten herriko hainbat alde eta auzo, Romoko etxe merkeak esaterako, edota Algorta erdiguna, edo Andramari. Eta berantiarra berandu datorrelako, gure ustez oso berandu. Baina hori gobernuan dauden alderdien ezaugarri bat da. Es que llevamos años, como bien se ha dicho aquí, hablando. Asko daramagu etxebizitza turistikoen inguruan hitz egiten, eta bere garaian esan genuen hau arazo bat izan zitekeela, eta orain bada arazoa. Gizarte guztiarentzat, hori guztio dakigu. Eta erdi pasatu dira pisu turistekak arautzeko lehen urratsak emateko mozioa onartu zenetik, eta onartu egin zen, eta ez da ezer egin. Txosten teknikoa egin behar zen, eta hor airean geratu zen, eta horrela onartu zen. EH Bilduk aurkeztu zuen mozioa, baina onartu zena EAJak eta PSek eginiko zaharkakoa barneratzen zuen. 3 urte eta erdi berandugu gutxienez gaude zer onartzen. Y es que en estos 3 años y medio en actividad hemos visto... Izan ere ikusi dugu 3 urte eta erdi hauetan arazoa izan ziteken orain benetako arazo bihurtu dela. Eta hori ikusi izan dugu gobernu taldearen jarduerarik ezaren eta itzakien artean. Lehen pisu turistikoen erregulazioaren santo griala apo berria izango zen. Eta itxaroten egon ginen, sorion absolutu betez beteta. Baita etxe bizitza turistikoen kasuan ere, eta orain... Pisu turistikoak arautu daitezke beste zeren zain egon gabe. Atpo hori izan gabe. Eta ezaera zarrak badio, ez da? Denbora bakoitza bere lekuan jartzen duela, baina naiz eta araudi hori berandu etorri, gure zuzenketetako batek onar dezake, Elkarrekin Podemosetik esan bezala. Eta bai bere emendakinaren alde egingo dugu, berandu badatorrere araudia hau, benetako arazoa daukagu. Eta nolabait aurrekin behar diogu. Gu bi emendakin proposatu ditugu
nolabait gehiago mugatzeko gaur eguneko egoera eta puntuak hobetzeko, etxebizitza turistikoen arteko distantzia mugatzen saiatu gara, ostalaritzako establezimenduekin egiten den bezalaxe eta pentsa dugu puntu egokia izan zitekela are gehiago mugatzeko etxebizitza turistikoen proliferazioa. Eta gero, bizilagunen komunitateetan ere araudia bat sartu nahi genuen. Emendakinetako batekin nahiko hobetzen da gaur dakargun puntuetako bat, baina uste dugu justutxo geratzen dela. Eta gero azkenengo gauza bat galdetu diogu gure buruari, honek balioko ete du esertarako. Izan ere jarduera proaktiboa izan behar dugu, bestela ez zer oldatuko. Izan ere, ikusita aurreko osoko bilkuretan zer egin den 2022 geroztik ezin da etxebizitza turistikorik ireki getxon. Lizentziak geldirik daudelako, baina 2022ko azarotik getxon 62 etxebizitza turistiko berri inskribatu dira. Konkretuki Eusko Jaurlaritzaren erregistroan, beraz gure galdera da, udalak eskuartean dituen legezko tresnekin ezerrekin galdu udala arauditik kanpo ireki diren 62 pisu turistiko hoietarako. Ez dakigu ba. Ez dakigu zer egingo duen, zer martxan jarriko duen, dena den, egoera gora bera, uste dugu benetako arazoa dela, eta horregatik logikoena, gure emendakinak babestea logikoena dela uste dugu. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Guztio dakizuen bezalaxe, Europako arau bat dago, jarduera ekonomikoen limitazioa debekatzen duena. Askotan azaldu izan dugu, ezin dugula debekatu jarduera ekonomiko bat. Datorren ostiralean dena ondo badoa, apo berria onartuko dugu, eta bertan, etxebizitza turistikoen araudia onartziko dugu. Guk babestuko dugu, baina ez dugu babesteko beste edozein neurri mugatzaile. Beraz, Elkarrekin Podemosen proposamenean mugatu egiten denez etxebizitza turistikoen kokapena, solairuen araberakoa, edo euneko batzuk, gehieneko euneko batzuk ezartzen direnez neurri mugatzaile modura, ez dugu babestuko. Erabilera turistikorako etxebizitzaren gehieneko euneko 38ko portzentaia hori ere ez dugu babestuko. Esan dugu bizilagunen arkidegoetan sortzen direla arazoak, baina bizilagunak bizi diren toki batean etxebizitza turistikoak izatea, molestia bada guztiontzat, baina hori berdin duz solairutan. Egia da, hori hola da eta ekidin beharra dago, egia da, plan berri honetan, zerbait egin dezakegulako, esate baterako, sarbide independentea jartzea. Eta, jende asko apartamentu turistikoak jarditzake, esate baterako bizitoki erabileretarako diren tokietan, eta hori molestia bat izan daiteke eta zerbait egin dezakegu. Baina portu zaharreko esate baterako ez dugu babesten. Guri ez zaigu arazotsua iruditzen. Eta gero ia da diru handia dela fatxadak margostea, ez dakiz ere egitea, eta normalean banakako etxe bizitzez ari gara, kasu honetan, Portu Zaharraren kasuan. Eta horra datozen turistek nahiago dute, herriko toki polit batera etortzea, eta uste dugu bertan bizi diren pertsonentzako molestia hoie margotzea eta ez direla inbesterako, baina egia da babestu beharra dagoela eremu hori. Eta plan berriaren helburua babesa eskaintza izan behar da hain zuzen ere.
Azken finean ere gure hirian daukagu monumentu talde bakarra hortxe dago, baina esan bezala guri digu kontu honek asko kezkatzen eremu horretarako, azken finean eraikin asko hobetu direlako, etxetxu eraikin esate baterako asko hobetu da, ez da egoera hobean dago. Eta etxe bizitza turistiko bezala sartu izan ez balitz behar bada gainberan egongo litzateke erdi jauzita. Guk behar bada beste espazio bat ere birgaituko genukeen, baina oro har esan dezakegu honek ez duela inongo kalterik egiten eremu batzuetan. Eta gaur egun bizigarritasun legeak aplikatuz gero Portuzarreko eraikin batzut ez dira habitagarriak izango, baina oro har. Esan bezala plan berri honetan babes berezia emango zaie monumentu taldei, errespetatuko dugu eta batez ere babestu nahi dugu etxe bizitza turistikoen existentzia jabeen erkidegoetan, sarbide independentaz badut ere. Horregaitik emendakin guztien kontra bozkatuko dugu, inbertitu nahi duen pertsonen eskubideen kontra doalako, eta abstenitu egingo gara azken proposamenaren aurrean. Eta uste dugu hori honetziko dela azkenean, EH Bilduren emendakin bat, honetziko badare, baina gu abstenituko gara. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkalte Andrea. Albarok proposamena egin duen zinegotziak 2001ko aporen aldaketa honek helburu argia du, Europako legediak baimentzen digu esparru zorrotzaren barruan Getxoko etxe bizitza turistikoak arautzea. No podemos dejar de... Aitortu behar dugu, agertoki hau delikatua dela. Izan ere, arauketa asko daude, eta aurrezti asko arauketa egoera guztiak ez dira ondo atera. Horregatik aukeratu dugu arauketa betetzen duen bakarra. Apo berria eukiko dugu eta Bilboren antzera jokatuko dugu. Etxebizitza turistikoak ez dira errealitate edatua Getxon. Izan litezke, baina ez dira oraindik eta arautu beharko ditugu bermatzeko eskubide guztien oreka, beti ere interes orokorreko eskubidei jarraiki. Europar Batasuneko justizia auzitegiak esaten duen bezala. Hauze da gure arauketa eta antolamendu proposamena. Guk planteatzen duguna da etxebizitza turistikoak txertatzea eta beren modalitate desberdinak sartzea erabilera desberdinen barruan. Hotel erabileren barruan. Bere helburu turistikoa hori delako hotel erabilera. Horregatik, zerbitzuak ematen badira etxebizitza turistikoetan, beharrezkoa da baldintza eta berme guztiak betetzea. Erabiltzaileak errespetatuz beti ere, Eusko Jaurlaritzaren dekretua errespetatuz. Eta enpresen erregistrorako eta jarduera turistikoen dekretua betez. Eta beste dekretu bat egongo da, etxebizitza turistikoen erabilera arautuko duena eta izapidetzen ari dena gaur egun. Bestalde, proportzionaltasun irizpidea eta hirigintza plangintzarako eskumena betez, orekatu nahi dugu herritarren eskubidea eta jabeen eskubidea. Gure helburua da, beheko solairuak aktibatzea komertzialak ez diren guneetan, utzik dauden lokalak ez izateko, erabilerarik ez edukitzeko, hau da, erabilera eduki dezaten eta beste zerbaiterako bideratzeko. Eta gure helburua da proportzionaltasunezko erabilerak bermatzea, bizikidetza arazorik ez suertatzeko. Sarbideak independenteak izango dira eta irisgarritasun unibertsaleko eskubideak betez. Hotel guztietan bezalase, baina gune batean tratamendua berezia izango da. Eta hori da A gunea. Portuzarrari dagokiona. Hemen, posible da, jurisprudentziaren arabera, muga bat esartzea etxebizitza berrietarako baldin eta erabilera turistikoa izango badute. Beharrezkoa delako ondare historiko aitortua bermatzea eta errespetatzea. Eta horregatik arauketa zorrotzagoa da. Hala eta guztiz ere, hobetzeko konponbideak arauketaren eremuan, hornikuntza edo zuzkidura nahikoa duen ingurunea bermatuz, etxebizitzarako eskubidea urratu gabe, uste dugu EH Bilduren emendakin batek lagun dezakeela arauketa hori hobetzen. Alegazio bat egin dute, 766, eta bertan proposatzen da, esan den bezala, hobetzea mozioaren idazketa. Egoilarrei dagokienez, edo bizitokiei dagokienez, hobeto esan da, eta helburua da eskailera eta zerbidea independenteak izatea, eta unekoa 38 baino handiagoa ez izatea erekin berberaren barruan. Badago beste emendakin bat,
distantzia bat esartzen duena, gutxieneko distantzia esartzen du, 150 metrokoa izan beharko da, horien artean, eta zalantza juridikoak ditugu, gainera zaila da praktikoki aplikatzea eta horregatik uste dugu ezin dugula onartu. Horrez gain, ezin dugu onartu Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa. Izan ere, uste dugu oso zorrotza dela etxebizitza bakarra esartzen duelako bloke bakoitzean, eta gainera ez da argi geratzen zeintzuk diren 100% esarri behar den guneak. Hala eta guztiz ere, eta esandakoa gora behera, egia da, beste gogoeta batzuk egon daitezkeela eta parteka ditzakegula, baina horiek bi ezin ditugu onartu gure ustez. Eta besterik gabe, APOa aldatuko da, 2001koa aldatuko da, eta emendakin bat onartuko da, EH Bildurena, arautzeko higiezinen erabilera, eskatzen dugu alde bozkatzeko, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Emendakinak bozkatuko ditugu. Lehendabizi Elkarrekin Podemoseko emendakina bozkatuko dugu. Beraz, emendakinaren aldeko bozkak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak Partido Popularra, PSE eta Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain EH Bildun enmendakinak bozkatzera pasatuko gara, lehenengo enmendakina, aldeko bozkak. Lehenengoa da, registro telematikoan 7-9-6-6 eta sarrerakoan 28-0-88. 7-9-6 da lehenengoa, ez? Eta hori da distantziarena. Eta gero 7-9-6 da portzentaiarena. Bueno, horrela dukandik, baina emango dugu vuelta eta listo. Lasa ez da zer gertatzen. Bale, orduan lehendabizi bozkatuko dugu, nire aldrebez jarrita daukatuan. 7-9-6 bozkatuko dugu lehendabizi? Bale, orduan hori izango da lehenengoa, eta bestea bigarrena. Guazen bozketara, bai, emendakinaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak, kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain bai 7-9-6-6 aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak Partido Popularra eta abstentzioak, kontrakoak alde egin duzu? Ez zaitut ikusi. Alde ez? Geratzen da 7-9-6-6an, geratzen da Elkarrekin Podemos, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra alde eta Partido Popularra kontra. Beraz, onartzen da enmendakin hau. Eta honez beste proposamena bozkatzera pasatuko gara. Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntualaren proposamena, honako artikulu hauei eragiten diena 6.3.3, 6.3.48 eta 6.3.35 hirigintza arauak. Zuzenketa onartuta, bai, esan dut bai. Bale? Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Kontrakoak, ez daude abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Eta honez beste, 103. puntura pasatuko ginateke. Hainbat ebazpenen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraztea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, espedienteak eta diru kopuruak.
Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 104. puntura pasatuko ginateke, kreditu erantzi arazteko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, enasketaren bidezko aurrekontu aldaketaren ebazpen batekin jakitun geratzea. Hau da, 2005-2024ko zenbakidun ebazpena. Guztira da, 5.096,67 eurokoa. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 105. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuorduaren ebazpen honekin jakitun geratzea. 3.350.2024ko zenbakidun ebazpena guztira 140.000 eurokoa. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 106. puntura pasatuko ginateke. Finantza iraunkortasunaren 11/2024 zenbakidun txostenaren berri ematea. Aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2023ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2024ko denboraldian gastu orokorretarako erabiltzea. Batzordearen proposamen hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 4ko 11/2024 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako getikina erabiltzeari dagokionez, 2024koan lehenengo eta bigarren hiruhilekoan, aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. Bigarrena, 124 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 107. puntura pasatuko ginateke. Bizkaiko lurralde historiko toki erakundeen aurrekontuei buruz abenduaren 2ko 10/2003 foru arauaren 70.6 artikulua eta Bizkaiko Foru Aldundiaren abuztuaren 22ko 117/2018 foru dekretuaren Bizkaiko tokiko sektore publikoko erakundeen barne kontrolaren araubide juridikoa arautzen duena, 15.6 artikulua betez egindako 7/2024 kontu hartzailetzako txostenaren eta korporazio presidenteak emandako justifikazioaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, udal kontu hartzailetzaren maiatzaren 15/7/2024 txostenaren arira, udalbatzeko buruak udal jarduketari buruz egindako txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Bi txostenak osoko bilkuran eraliziko zaizkio 2023ko kontu orokorra onetsi dezan. Hori guztia honako hauez betez, 10/2003 foru araua, abenduaren 2koan, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontui buruzkoa, 70.6 artikulua, eta Bizkaiko Foru Aldundiaren 17/2018 foru dekretua 15.6 artikulua. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 108. puntura pasatuko ginat, mozioen atalean sartzen geha. Partido Popularraren mozioa, gardentasuna hobetzea. Zeinek defendatuko du, Zorrilla Lekerika jauna, zeurea hitza. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Abenduaren 9ko 19/2013 legeak gardentasunari informazio publikoa eskuratzeko bideari eta gobernu onari buruzkoak esartzen duenez, gardentasunak informazio publikoa eskuratzeko bideak eta gobernu onaren arauek izan behar dute ekintza politiko ororen futsezko ardatz. Lege horretako hainbat artikulutan zehaztu da administrazio publikoek gutxienez eman beharreko informazioa. Gardentasuna hobetzeko asmoz, Popular Udal taldeak proposatu nahi du askotariko informazioa gehitu dadin udalaren webgunean. Aurkeztutako mozioei, bidaia gastuei eta zuzendaritzako kidei buruzko informazioa hain zuzen ere. Bestalde, bereziki zaila da lizitazioei dagokien kontratatzailearen profilean informazioa arin aurkitzea. Hobekuntza mekanismoak ezarri behar dira lizitazioen atalera errazago sartu ahal izateko. Azaldutako guztiagatik, Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du.
Lehenengoa. Getxoko udalak webgunean argitaratu ditzala legegintzaldian zehar aurkeztutako mozioak. Bigarrena, Getxoko udalak webgunean argitaratu ditzala udalbatzaren bidaia gastuak. Hirugarrena, Getxoko udalak webgunean argitaratu dezala udalak kontratatutako zuzendaritzako kidei buruzko informazioa. Laugarrena, Getxoko udalak hobekuntza mekanismoak izarri ditzala kontratatzailearen profileko ataletan arinago egin daitezen bilaketak. Eta bosgarrena eta azkena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Gardentasuna berebiziko elementua da eta beharrezkoa da administrazioaren funtzionamendu onerako. Zenbait proposamen egin ditu gure udaltaldeak gardentasuna hobetzeko eta batzuk aipatzearren, esan genezake eskaera bat egin genuela gobernuak kronograma egiteko. Bertan, eskatu genuen jasotzeko atzeratutako proiektuen egoera, amaitzeko beharrezko faseak eta azkenengo egikaritzapen gastua. Edo eskatzen genuen informazioa emateko herritarrei mozioen inguruan, osoko bilkurak onartutako mozioak alegia. Horrela, gure helburua da enpresei eta etei informazioa ematea lehenago jakin dezaten zein den programazioa eta zeintzuk diren kontratu beharrak edo kontratazio beharrak udal honetan. Pozgarria da azkenengo hori lortu dugulako eta batzordean esan genuen bezala, espero dugu urteko kontratazio plana, 25koa, noski, eginda eta argitaratuta egotea urte hau amaitu aurretik. Eztabaidarako ekarri dugun mozioan zenbait puntu planteatzen ditugu gardentasuna hobetzeko. Hala ere, jakitun gara, aipa genitzakela beste gauza batzuk, adibidez, adibideak ematearren eta gertakari bat aipatzearren, deigarria da alkate anderearen erakunde agendan, bilera bat dagoenean, elkarte batekin, elkartearen izena esagertzea, hori deigarria da. Nik uste dut ez dagoela inolako arazorik argitaratzeko zein den dagokion elkartearen edo elkarteen izena. Erakunde agenda hori ez dago erabat eguneratuta, gainera azkenengo datak, joan den astekoak dira, horregatik atzeratuta dago, horregatik, eta horrez gain, uste dugu gardentasuna hobetzeko beharrezkoa izango litzatekeela gobernu taldeak urtero argitaratzea txosten bat betetze mailari buruz, legegintzaldi planaren betetze mailari buruz, gardentasuna hobetze aldera, eta uste dugu egokia dela zenbait informazio gehitzea webgunean. Lehenik eta behin, uste dugu garrantzitsua dela aurkeztutako mozioak edo herritarrek aurkeztutako mozioek tratamendu hobea edukitzea udal gobernuaren aldetik. Mozioa kontrol tresna garrantzitsu bat da eta mozioak aurkez ditzakete bai taldeek, bai herritarrek eta udal askoren webguneetan esteka zehatza dago mozioak ikusteko eta hori agertzen da gardentasun atalean eta bertan ikus daitezke mozioak eta getxon funtzean hori eskatzen dugu. Bestalde, eskatzen dugu argitaratzeko webgunean zeintzuk diren udalbatzaren bidaia gastuak. Puntu honetan oso gauza bitzia ikusten dugu. Izan ere, aurreko udal webgunean atal bat zegoen zeinetan bidaia gastuak aipatzen ziren udalbatzarenak alegia. Baina, kasualitatez, ezinezkoa zen orduan informazio hori ikustea, ezin zen klikatu. Hala, webgune berriarekin, kendu dute atala. Ez dute esango informazioa kendu dutela, ez zelako informaziorik ematen, baina atala kendu dute. Eta bidaia gastuen izenburu hori kendu diote atalari. Hala, erakunde bidaiak egiten dira askotan, lanerako bidaiak dira, Madrilera joaten dira, Madrilera fiturrera joateko eta atzerrira ere joaten dira batzuetan diru publikoarekin ordainduta eta ez dugu esaten legezkotasunetik kanpo daudenik, baina eskatuko genuke informazio hori ikusgarri izatea webgunean. Hirugarrenik, eta hori ez da gertatzen. Hirugarrenik, uste dugu beharrezkoa dela webgunean informazioa ematea zuzendaritza kidei buruz, kontratatutakoak, noski. 2023aren hasieran pertsona bat kontratatu zen, zuzendari publiko bezala, modernizazio teknologikoa egiteko Getxoko udalean. Hala, legeak esartzen duenez, tokiko erakunden legeak esartzen du Euskadin,
deialdia gardentasun atalean egin behar da, eta uste dugu gehitu beharko litzatekeela informazioa, izendapena, soldata eta ibilbidea kontratatutako zuzendaritzakide guztiei buruz. Eta laugarrenik eta azkenik eta aipatu izan dugu jada, eskatzen ditugu hobekuntzak kontratatzailearen profilaren webgunean. Oraindik ere zailtasun asko egoten dira informazioa aurkitzeko. Pertsona bakoitzaren maila informatikoa gora bera. Beraz, funtsean, esan daiteke, hauze dela gure eguneroko egoera baldin eta informazioa bilatzen badugu kontratatzailearen profilean. Barkatu, lo sentimos, sorry, ingelesez jartzea eskertzekoa da. Saiatu beranduago, hori da jartzen duena. Sartzen garenean kontratatzailearen profilera, hauze da gertatzen dena, eta askotan, hauze da topatzen dugun informazioa. Horregatik, hain zuzen ere, gure mozioan eskatzen dugun mekanismoak ezartzeko, informazioa errazago eskuratzeko. Eta horregatik guztiagatik aurkeztu dugu mozio hau, eta eskatuko genizueke alderdi politiko guztioi alde bozkatzeko. Mila esker. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Lehenik eta behin, esan nahi dut, interesgarria dela mozioa. Baina aurretiaz, zeo zer esan nahiko nuke. Alderdi popularrak gardentasuna aipatzea eta mozio bat aurkeztea gardentasunaren inguruan, bereziki aipagarria da. Dijo el carro a la carreta gaztelaniaz esaten den bezala. Alderdi popularrak apurtu izan ditu disko gogorrak, epaileak kontrolatu ditu, kloakak sortu ditu eta polizia kontrolatu du, kongresuko kideak vigilatzeko, hori gertatu zen aurreko legegintzaldian eta duela 2 legegintzaldi. Gainera, iruzur kasu asko izan ditu alderdi popularrak eta alderdi popularrak gardentasuna aipatzea, benetan iraingarria da. Baina hori gora behera, uste dugu mozio hau tratatu behar dugula tokiko eremutik. Baina, abstrakzio mentaleko ariketa bat egin behar da, mozio hau tratatzeko eta soilik tokiko eremuan pentsatzeko. Oso handia da eta horregatik aujetak ditut. Esfortzu bat egin behar da, soilik gure udalerrian pentsatzeko eta hemen gertatzen den horretan soilik pentsatzeko. Eta askotan aipatu izan dugun zeo zer, aipatu nahi dugu. Gure udalerrian askotan aipatu dugu, Getxon gardentasuna, hobe daitekeela. Kasu askotan edo alderdi askotan hobe daiteke gardentasuna, eta hori egin liteke neurri asko abiaraziz. Guk uste dugu, gardentasunaren inguruan orokorrean hitz egin beharko genukeela. Gardentasuna hobetu beharko litzateke modu integralean. Beti ere hausnarketa bat eginez, eta ez soilik neurri zehatz batzuk ezarriz. Hala eta guztiz ere, uste dugu mozio hau aurkeztu dela puntu zehatz batzuekin, eta guk egin izan dugu aurretik. Horrelako mozio batzuk aurkeztu izan ditugu gardentasunaren inguruan, eta aurrengo mozioan Romaren inguruan eztabaidatuko dugu, eta uste dugu idazketa aldatu beharko litzatekeela, erabat aldatu beharko litzatekeela idazketa uste dugu, baina guk kontu bakarra aipatuko dugu, naiz eta orokorrean aztertu beharko litzatekeela pentsatzen dugun. Hala, gauza asko aipatzen dira eta desiragarriak dira eta aplikagarriak izango lirateke, eta hasieran esan dudana gora behera, uste dut esfortzu bat egin dela udalerriaren alde pentsatzeko, eta horregatik mozioaren alde bozkatuko dugu udalerriaren onerako delako. Hala, bukatzeko, aipatu nahiko nituzke beste proposamen batzuk gure taldeak egindakoak aurretiaz. Hala, horiek desiragarriak iruditzen zaizkigu eta aplikagarriak. Aipatu dira, zenbait kontu adibidez, erakunde agenda eguneratzeko eskatzen dute eta osoagoa izateko eskatzen dute. Ez soilik alkatearena, baizik eta beste presidente batzuena ere bai. Badago beste kontu bat aipatu behar dena. Ekitaldi bat egiten denean desagertzen da eta ezin da kontsultatu aurreko agenda hau da. Igaro direnean ekitaldiak ezin dira ikusi. Ekitaldi askoren berri izaten dugu prentsaren bidez, ez direlako agertu erakunde agendan, eta nik uste dut kasu horretan kudeaketa hobetu behar dela. Bere garaian eskatu genuen segimendu bat egiteko, ikusteko betetzen diren edo ez mozioak, eta hori gardentasun lan bat da, funtsean. Hemos pedido anteriormente que se ofrezca de una manera más clara.
aurretiaz eskatu dugu informazio argiagoa emateko egunean, jakiteko nola erabili behar diren galdezkerako txandak batzordeetan eta osoko bilkuretan, eta jakiteko zeintzuk diren mozioak aurkezteko baldintzak, herritarrek aurkezteko mozioak alegia. Eta guk askotan esan dugu, ez da soilik gardentasun kontu bat, gardentasuna ez da soilik lortzen informazioa ematen eta bilatu eta gero ulertu, ez. Gardentasun lanak implikatzen du informazioa erraz aurkitu alizatea. Eta gero dokumentazioa irakurte erraza izatea. Herritar guztiek ulertzeko. Askotan, testu juridiko asko igotzen dira, eta zaila da horiek ulertzea. Uste dut, irakurketa errazeko bertsioa eman beharko litzatekeela. Nik uste dut, hausnarketa integrala egin beharko litzatekeela, eta nik uste dut guk kontuan hartu beharko genituzkela horrelako alderdiak. Buenos días, señora alcaldesa. Eskerrik asko eta egun on guztioi. Lehenik eta behin, nabarmendu nahi dugu konprometituta gaudela kontu ematearekin eta gardentasunarekin. Uste dugu garrantzitsua dela alderdi popularrak esandakoa eta garrantzitsua da egindako esfortzua informazioa hobetzeko. Hala, Getxoko udalak gardentasun indize ona du, baina beti ere hobe daiteke eta hori onuragarria izango da komunitatearentzat. Hala, udal webgunean mozioak argitaratzeari dagokionez, badaude jasota bideoaktetan eta horiek argitaratuta daude webgunean. Horregatik uste dugu ez dela beharrezkoa berriro ere argitaratzea. Eta bidaia gastuei dagokienez, badago aurrekontu partida bat, eta aurrekontu likidazioan jasotzen dira. Ez dugu inolako arazorik modu irisgarriagoan argitaratzeko. Nik uste dut, iaz nahiko gutxi gastatu zela bidaia gastuetan. Ez dut uste nabarmena denik gastatutakoa. Hala, informazio zehatza ematen da zuzendaritzakideen kontratazioari buruz, eta uste dugu informazioa nahikoa dela. Hala ere, alderdi sozialistak uste du beharrezkoa dela, eta beti defendatuko duela gardentasunaren hobekuntza. Beti ere bete izan dugu legezkotasuna, eta azaldutako guztiagatik gure bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Ez? Kapillo Andrea, zeure hitza. Egun on guztioi, zorionak gure kideari, Mikeleri, aita izatearren, eta hasteko reiterar nuestro compromiso una vez más. Esan nahi dugu konpromisoa dugula gardentasunarekin eta baliabide publikoen kudeaketa onarekin. Eta jarraian erantzungo diet aipatutako puntu guztiei. PDF baten igotea webgune batera benetan ez dugu ikusten abaresgarria denik. Azken batean herritarrak jakina bena da, kontestua, ez da, zergatik aurkeztu dan, zelan defendatu dan, zelan debatitu dan, eta zer pasedan mozio horrekin. Beraz ordeko guz, bideoaktak, aktak, prentza oharrak, Getxo Berrin behagertzen dire, zuen sare sozialetan defendatzen dozuez, beraz, lan gehitu hori ez dugu ikusten, benetan aberasgarria danik, eta ez dugu ikusten beharrezkoa danik, gitzienez, momentu honetan, eta horko puntuan hor arte esateko. Bigarren puntuan, que en la página se publique los gastos de viaje de la Corporación Municipal. Bidaia gastuak publikatzeari dagokionez, esan nahiko nuke letra larriz, nire hitzak esaldatzeko, gure administrazioak legea eta araudia betetzen dituela. Zuek aipatzen duzue legea, eta 8. artikulua zalantzagarria izango litzateke, baina artikulu horrek ez du esaten argitaratu behar denik nahi eta ez bere garaian gardentasun indizea egin zen, baina ez da araua, ez da legea, eta hortaz uste dugu nahikoa dela aurrekontuak argitaratzearekin. Aurrekontuetan legeak esan bezala argitaratu behar dira, badago partida zehatz bat, kide sozialistak esan duen bezala, zeinean bidaia gastuak eta dietak aipatzen diren, eta hortaz, hor dago informazioa edonork ikus desan.
ikusteko zein izan den aurrekontua eta gastua azkenean. Beraz, hori esan behar dut, eta letra larriz esan nahiko nuke, benetan, zalantzarik gabe, udalbatza honek legea eta araudia betetzen dituela, indarrean dagoen guztia betetzen dugu, eta hori da esan beharreko guztia. Hirugarren puntuari dagokionez, proyectivo contratado por el ayuntamiento, información, no sé realmente qué información zen. Ez dakit zein den beharrezko informazioa guk legea bete dugu puntu honetan, eta bilkura honetatik pasatu da prozesua, webgunean jarri da zelako perfila behar den pertsona honentzako, publikatu da dekretua nor izan den pertsona hau, eta besterik gabe bastat kurrikuluna edo zer behar dozuen pertsona honi buruz, baina publikatuta dago izena-bizenak, nabigatzaile baten jartzen baduzue, ikusiko zue bere kurrikuluna, ez dakit zer gehiago. Eta hemen, etzeko lanak. En este punto os voy a mandar unos deberes de... Y aquí les voy a mandar deberes. Etxerako lanak emango dizkizuet, eguneratu zuek ere zuen profilak, nik uste dut herritarrei gustatuko litzaiekela, apur bat gehiago jakitea zuei buruz, eta ondo legoke zuen informazioa eguneratzea. Vacaciones Santillana egin ditzakezue eta testu batzuk argitara ditzakezue. Ondo legoke hori egitea. Eta laugarren puntuan aipatzen dira hobekuntzak bilaketa hobetzeko, eta bai, arrazoia duzu, logikoki, bilaketa ez da egokiena. Oso erraza aurkitzeko publikatzen diren lizitazioak, baina hemen esan behar dugu, benetan enpresak normalean egiten dutena dela, Eusko Jaurlaritzako lizitazioko plataforma begiratu lizitazioak, ez dut uste enpresak banan-banan herri-zerri egoten direnik begitzuten zelako lizitazioa dauzen, ez badan, konkretuki zeu zer gure dabina ikusi herri baten. Eta hor, en la plataforma de licitación del gobierno vasco está. Eta Eusko Jaurlaritzaren plataforma lizitazio guztiak ikus daitezke eta iragazkiak jar daitezke, baina spoiler parentesi artean. Eta nire eremura etorriz. Eraldaketa digitalaren lehenbiziko proiektuan badago modulu espezifiko bat kontratazioan lagunduko diguna, eta lagunduko diguna informazio hori ematen modu askoz atseginagoan. Beraz, beti dira ongi etorriak iritzi guztiak, noski? Argitaratutako informazioari dagokionez, eta guk hausnartuko dugu, noski, horren inguruan, ikusiko dugu zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki eta zer hobe daiteken, noski. Eta jasoko dugu hor dagoena, eta horregatik guztiagatik abstentzioa izango da gure bozka mozio honetan, eskerrik asko. Eskerrik asko, Zorrilla Lekerika jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, azkar, lehenik eta behin, eskerrik asko. Gure mozio aurrera aterako delako. Nosotros, obviamente, a Elkarrekin Podemos... Bueno, gu argi dagoen bezala Elkarrekin Podemosi zer esango diogu. Bueno, udalbatza honetan ditugun 6 zinegotzion helburu bakarra da udalerria hobetzea, herritarrengan pentsatzea. Nik nire iritzia ematen dute, nire aspirazio ez da diputatu izatera iristea edo antzeko zerbait. Nire aspirazio bakarra da udalerria hobetzea. Beraz, holako eztabaida niri hemen behintzat urrun geratzen zaizkit. Ze gehiago? Aipatu da bidaia gastuetan legea betetzen ari garela. Bueno, legeak ez dio hitzez-hitz argitaratu egin behar direnik gastu horiek, baina bai ikusi dugu esate baterako Bilboko edo Barakaldoko udalen kasuan bi esteka zehatz daudela, udalbatzaren bidaia gastuak ikusteko. Eta ez dut uste esfortzu handia egin beharra dagoenik hori guk ere jartzeko. Guk badakigu ez dela dirutza bat, baina nik uste dut baliagarria litzatekela jakitea, ez daki zein egunetatik, ez daki zein egunetara, ez daki zeren konturan, ez daki nun zenbat gastatu den. Ez dugu uste beste munduko ezer denik, ez da? Eta mozioen kasuan, nik uste dut PDF-a gehitzea, bideoak da badaukagu, baina posible bada, PDF-ak edo gehitzean ikuste du lagungarria izan litekela, eta gauzak erraztuko lituzkela. Duela gutxi eta omaia orokorrean, kasualitatez, duela 2 egun edo izan zen. Da bideetan, atera zen, azterlan bat, eta bertan agertzen zen zein den gardentasun indizea.
Gu 117. postuan gaude eta Euskal Herri mailan 8. Eta hori biztanleri aldetik 4. garela. Eta beran esaten da 162 idazletik 87 betetzen genituela. Eta bueno, zer esan horren inguruan? Gure asmoa da, kasu honetan, bada proposamen baikor bat egitea eta gainera, uste dugu, gardentasun atarian, webgunean, hobekuntzak egon daitezkela, besterik gabe. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza. Benito jauna, bigarren txanda. Sí, dos cuestiones concretas. Bai, bi kontu, lehenik eta behin. Alderdi Popularreko bozeramaileak argi jakingo du, ni baino beto behar bada, hemen askotan tratatu izan ditugula udalaz gaindiko kontuak. Askotan ganera. Askotan Alderdi Popularrak berak eskatuta. Beraz, nik ez du zalantzan jartzen, bakoitzaren zintzotasuna zuena ez da, baina bakoitzaren alderdia dena da, eta bakoitza gure motxila daragu, eta Alderdi Popularra gardentasun kontuetan ez da eredugarri, beste batzuentzat. Baina, ez gara eztabaida horretan sartuko. Nik esan izan dut, Getxoren kasu zehatzean, komenigarria dela honen alde egitea, eta aukera aprobetxatu nahi dute AJ-ko bozeramaileari esateko mozioak orain bezala argitaratzeak, ez dakiz ere esan, ni ez nago ados, horrekin ez daio testuinguru bat emoten mozioari. Lortzen duguna da, mozioaren bila joan behar izatea dataren arabera, osoko bilkuraren arabera, baina gaiaren arabera edo egin liteke, edo alderdi bakoitzaren arabera, egin daiteke. Ni harrituta geratu nintzen hasieran, udal honetara heldu nintzenean, egia esan mozioak ikusi ezin izatea, harrigarria egin zitzaidan, azken finean osoko bilkuratan tratatzen den beste gai bat da, eta errazago egin liteke urtez urte banan bilatzen aritu ordez. Nik uste dut hor errastasunen bajarri behar dela. Eta hobekuntzak egin daitezkela mozioen erregistro bat eramateko, edo osoko bilkuren sailkapen bat egiteko. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontrakoak, EH Bildu eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 108. puntura pasatuko ginateke, 109. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa herritarrek udal politikan duten parte hartzea sustatzeko. Benito jauna. Sí, gracias. Procedo. Bai, mozioa irakurriko dut. Getxoko udal araudi organikoari dagokionez, Getxoko udal araudi organikoaren aldaketa partzialaren 8. kapituluan arautzen da udalbatzari mozioak aurkezteko herritarrek egindako ekimena. Bertan, zehaztu da, gutxienez adin nagusiko herritarren artetik 100% sinadura aurkeztu behar dela nahita ez. Eustateen datuen arabera Getxon 18 urtetik gorako 75.682 pertsona bizi dira, eta hortaz 656 sinadura beharko lirateke guztira gaur egun. Legegintzako herri ekimena erakunde guztietan ageri da eta dagokion legeriak edo araudiak arautzen du. Hori horrela, Batzar Nagusien aurrean aurkeztu beharreko araugintzako herri ekimenei dagokionez, ezarri da 2023tik aurrera beharrezkoa dela 5.800 sinadura aurkeztea. Hau da, adin nagusiko biztanleriaren 0,58 Bizkaiaren kasuan. Bestalde, Eusko Legebiltzarraren aurkeztutako legegintzako herri ekimenen kasuan 10.000 sinadura behar dira. Hau da, Euskadin 18 urtetik gorako Euskal Herritarren 0,52. Kasu bakar batean ikusi dugu 1 gorako 1 askatzen dela, Kongresuaren kasuan. Izan ere, 500.000 sinadura behar dira kasu hortan, hau da, adin nagusiko herritarren artetik 1,26.
Alderaketa eginez gero agerian dago gure udal araudi organikoak eskatzen eunekoa altu egia dela. Kopuruagatik ez ezik aurkeztu daitekeen proposamen motagatik ere bai. Kontuan hartu behar da Batzar Nagusiei Eusko Legebiltzarrari edo Kongresuari legegintzako edo araugintzako ekimenak aurkezten zaizkiela, baina Getxoko udalbatzari ostera mozioak eta jakin badakigu horiek ez direla lotesleak. Badakigu etzela erraza izan udal araudi organikoaren 2019ko aldaketa egitea eta bertan parte hartu genuen alderdiok ez ginela dos jarri, baina badakigu ere nahiko erraza izan daitekeela gai horretan akordio hobeak lortzea. Beti ere getxostarrek udalkudeaketan eta udalbatzako bizitza politikoan duten parte hartzea hobetzeko asmoz eta demokrazia zuzeneko tresnak albidetzeko asmoz. Aurreko guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udaleko osoko bilkurari. Getxoko udalbatzak 2024an berrikusi dezala udal araudi organikoaren aldaketa partzialaren 43. artikulua, beharrezkoa den sinadura kopurua murrizteko. Horretarako beste erakunde batzuetako arauak hartuko dira kontutan. Honako irizpide hauek ezarrita. Bat, sinadura kopuru finkoa izango da eta bigarrenik adin nagusiko herritarren 0,50 baino gutxiago eskatuko da. Bai, mozioa defendatuko dut. Esan bezala, 2019an, duela 5 urte Roma aldatu zen, eta horren emaitza gisa, 2 dokumentu bereizi atera genituen, araudia eratzeko, bat testu bategina delako, eta, aldaketa horretan, legegintzako herrikimenen kontua landu genuen. Zehazki, herritarren partetik mozioak aurkezteko aukera, sinaduren beste 100 kopuru bat eskatuta. 5 urte igaro dira, aldaketa hori honetzi zenetik, eta uste dugu momentu ona dela, aldaketa osoa ebaluatzeko. Eta etxebizitza turistikoan kasuan ere ikusi dugu, ez da gaur egun oraindik ere ez dugu oso argi nola antolatzen diren eztabaidak, baina kontutan hartu da oroar hausnarketa hau konplexua dela, 2019an izan zen bezalaxe, guk, hobekuntza puntual bat egiteko proposamena daukagu. Mozioaren justifikazioan adierazi bezala, konparazio egin dugu beste erakunde batzuekin, eta ikusi dugu berton eskatzen den sinadura kopurua, legegintzako herri ekimenen edo mozioen kasuan desproportzionatua dela. Izan ere, foru arauaren proposamen bat egin berdenean Bizkaia mailan, edo lege autonomiko bat onetzi berdenean legebiltzarrean, ez da horren besteko sinadura kopuru eskatzen. Eta, kontutan hartuta besteak legezko testua direla, zuzenen ganberari aurkezten zaizkionak. Ez da legegintzako herri ekimena bezala, akordio proposamen badelako. Eta ez da loteslea oroar. Esan bezala, 100 zifra hori Getxon bakarrik gainditzen da lege bat aurkezteko denean, lege proposamen bat, diputatuen kongresuen aurrean. Eta ez dut gutxietsi nahi udalerrien beraien izaera. Ez da lurralde eskumena ere, baina nik uste dut mozio baten eta lege proposamen baten arteko aldea nabaria dela. Horregatik, proposatzen dugu eztabaida hau egitea, kontu honen inguruan bakarrik hausnartzea, eta urtean zehar honi buelta bat ematea. Ez dugu zifra finkorik eman nahi izan, mozioan besterik gabe irizpide orientatiboa baino ez lehenik eta behin hori zifra zehatza izatea eta zeuneko bat, eta bigarrenik, zifra hori gaur egun proposatzen denaren erdiaren pare edo gutxiago izatea. Eta, beste erakundeekiko alderak eta argumentu nahikoa ez bada, goazen historikoa begiratzera. Aldaketa egiteko arrazoiak badaude, izan ere aldaketa puntuala honetzi zenetik. Osoko bilkura honetan, herritarren partetik mozio bakarra honetzi aurkeztu izan da. Ikasketa gelak irekitzeko zena. Ez da besterik egon, ez delako sinadura kopurua lortu, altu egia delako eskatzen dena. Eta esan ezagun, bebai, mozioak ez direla lotesleak.
Guk irizpide orientatibo batzuk zehaztu ditugu, ez dugu zifra zehatzik eman, hori gero landuko genuke, ez da baidan batzuk esangute behar bada, zifra handiagoa behar dela, edo ez da txikiagoa, bakoitzak bere arrazoiak izango ditu baten alde edo bestean alde egiteko. Baina, nik uste dut, kontua dela, herritarren parte-hartzea albidetzeko besteko zifra bat aktibatzea. Horixe da gure proposamena, osoko bilkura honetan tratatzeko. Eta izan dezagun kontutan herritarren parte-hartzea, etzela eztabaidatu beharko. Alderdi politiko hauen artean. Guk hain zuzen ere, parte-hartze publikoa bultzatu behar dugu. Gure udalerrian, harremanetarako bideak ere hobetu behar ditugu gure bizilagunen eta instituzioen artean, eta nola ez beharrezko mekanismoak eskaini behar ditugu zuzeneko demokrazia gauzatu alizeteko herritarren partetik. Herri ekimenaren edo herri mozioaren tresna bezalase. Nik uste hau ez litzatekeela aukera bat izan beharko tokirakundentza baizik eta obligazio bat. Obligazioa izan behar dau bezalako tresnak eskaintzea herritarrei. Zuzeneko demokrazia gauza dezaten. Eta herritarrengandik hurbilago egon gaitezen, besterik ez. Eskerrik asko, Girebo Anderea, zeurea hitza. Hirurogetamar biz artikuluak, 7.985 urtean, herritarren parte hartzea erregulatzen du toki erakundetan. Esan du 20.000 biztanletik gora duten udalerrien kasuan, legegintzako herri ekimenek 100% babesa izan behar dutela. Lilek bestalde, 78. artikuluan dio, ekimen hoiek biztanlerin 100%aren sinadura jaso beharko dutela, 5.000 biztanletik gorako herrietan. Arau hoie baliagarria dira parte hartze zuzena bultzatzeko udalerriko bizitzan. Eta proiektuak iradokizunak ere egin ditzakete babesa lortuz gero gainera, udalbatzak tratatu behar ditu. Horrela bermatzen da, hemen hartutako erabakiak eta politikak, herritarren behar izanak eta interesak hobeto islatzea. Gauzak perspektiban ikusi behar ditugu. Goazen alderatzera beste udalerri batzuekin, gure ingurukoekin, Bilbo. Bertan, parte hartzeko araudiaren arabera, legegintzako herri ekimenek 7/1985 legearen 70 biz artikulua respetatu behar dutela, Donostian. Lege organikoak zer dio? 100% babesa lortu behar dela baita. Argi dago, Getxon 100%arekin jada asko zerraztasun gehiago ematen dituela, beste bi hiri horiekin konparatuta. Gasteiz, 100%koa da, gutxiengoa, baina mozioen kasuan 6 zinegotzik eron iritzia eman behar diote. Beraz, karga gehigarria da, beraz, Getxoren eskakizun hori irisgarria izateaz gain, inklusiboetako bada. Eta ez da bat ere mugatzaia beste batzuekin alderatuta. Sinaduraren 100% lortuta bermatuko dugu aurkeztutako mozioak benetan interesgarria direla herritarrentzako eta gizartearentzako. Eta horrela ez dugu osoko bilkura saturatuko babes handia ez duten proposamenekin. Gogora dezagun baita ere, Romaren aldaketarekin 2019an helburu bat bete genuela. Oreka bilatzea herritarren parte hartzaren artean eta gure udalkudeaketa eraginkorraren artean. Oreka hori ezinbestekoa da gure erabakiak adierazgarriak izateko, baina bideragarriak izateko baita ere, baliabideen aldetik. Gainera, garrantzia eman nahi diogu herritarrekin dugun kolaborazioari. Parte-hartze aktiboarekin konprometituta gaude udalarlo desberdinen bitartez. Etengabe harremanetan gaude, elkartekin, auzotarrekin eta askotariko eragilekin. Hainbat bide eskaintzen ditugu gainera herritarrak gurekin harremanetan egon eta proiektuak ideiak zein hobekuntza planteatzeko. Gobernantza eredu hau irekia da eta aukera ematen du tokiko politiketan eragina izateko. Herri kontsulten bitartez, parte hartze tailerren bitartez eta etengabeko bileren partez. Inklusiboa gara, parte hartzaren aldekoak.
eta erabakiak azken finean perspektiba guztia kontutan hartuta hartzen dira. Bukatzeko berriro diogu, gutxieneko 1% orekatua dela, herritarren parte hartza bermatzen duelako, eraginkortasun osoz, beste udal araudi eta araudi autonomiko batzuen aldean. 100 hori murrizten badugun, gainkarga administratiboa egon daiteke eta kaltegarria izan daiteke. Argi dagoen bezala parte hartzaren alde gaude, baina uste dugu gaur egungo araua dela egokiena parte hartza bermatzeko eta horregaitik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, zeinek Rodríguez jauna. Bueno, UAOren inguruan eta bere moldaketaren inguruan dugun jarrera pleno honetan ez da inorrentzako ustekabea. UAO bera 1998 urtean onartu zen, arrez gero 36 urte pasa dira eta 36 urte horietan ez soilik legeak aldatu dira, baita ere aldatu inda asko errealitate soziala, teknologia eta giza ohiturak baita ere. Ez hori bakarrik egin zen UAOren moldaketa bat, moldaketa kaskarra izan zen, txarra, ez osorik eta ezerrez konpontzen ez zuena baizik eta trakestu. Eta beste moldaketa bat egin da baita ere. Hasierako moldaketa 2019 urtean egin zen moldaketa, ez da que el Partido Socialista dice que haya que usar equilibrio. Esaten zuen alderdi sozialistak oreka abiatu behar zuela, bai alderdi batzuekin bakarrik egin zuen. Eta, gero beste aldaketa bat egin zen baita ere. Aurrekoa bezalakoa. Aurrekontuen eztabaidan enmarkatutako aldaketa izan zen. Eta herritarren parte hartzea oztopatzea baino ez zuen lortu. Eta oposizioarena baita. Bere garaian egin zen proposamen hori, hain ondo egina dago, gai garrantzitsu bat dagoen bakoitzean, izugarrizkoak egin behar ditugula arauak aldatzeko. Baina hori ez du nik zertan esan behar, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak esan du, gaur bertan ikusi dugu. Ez genekien emendakinen kasuan nola egin behar zen, nola kudeatu, are gehiago. Alderdi sozialistak bere proposamenaren berri eman du, bere iritziaren berri gure emendakinen aurren, gure emendakina aurkeztu aurretik. Logikoa benetan, Eta kasu honetan, emandako arrazoia, idazkariaren partetik, beti uste dugu oso interpretazio likidoa dituela, oso argiak, baina gauza paperean jasota dagoela. Dokumentazio dana paperean dagoela. Horretarako oetik emailez botako dugu bozka, eta hala. Osoko bilkurak eztabaida politikoetarako dira, eta Roma eta bere aldaketak zer egiten dute, eztabaida politiko alden du. Osoko bilkura honetatik, batez ere hemengo gaien kasuan. Oso ondo dago, bakoitza Madrilen zer egin duen azaltzeko erabiltzea, baina beste zertarako zer, ez dago eztabaida politikorik. Ez dago. Eta Romak zer egiten du? Askotan errepikatzen den zerbait. Esaten da, herritarren parte hartzea errazten dela, alderdi sozialistak esan bezala, baina kontrakoa egiten da. Zaildu egiten da, oztopatu. Eta, oztopatu alden neurrian, pandemian aukeratxoa izan genuen gauzak aldatzeko, baina gero etzen egin, Pandemian lortutako dana atzera bota zen gero. Herritarre galderak egiteko, eta bar. Batzorden erretransmisioa streamingetik. Eta gero arazoa ditugu bileren ordutegiekin baita. Baina honek guztiak ez du inongo logikarik. Ez du logikarik getxon mozio bat aurkeztu izateko izugarrizko sinadura kopura behar izatea. Zailagoa izatea, Bizkaiko Batzar Nagusietan lege proposamen bat aurkeztea baino. Ez da logikoa. Eta hor ikusten da nolako garrantzia ematen dion parte hartzari EAJak. Oso ituta gaude, ez da? Parte hartzea babesten dutela, eta bar. Baina hori azken finean kontrako zentzuan doa, ez da mugatu egiten dutelako parte hartzea. Informaziorako sarbiderikin gauza bera. Gutxiegi dagoenen mugatzen da, baina gehiegi dagoenean ere bai. Eta ikusita eskuineko alderdien jarrera,
zer esan? Mozionen aldeko bozkatuko dugu. Gogora ekarri behar dugu baita ere, bere momentuan Eusko Alderdi Jeltzaleko uneko bozeramaleak esan zuela egia zela UAOk moldaketa behar zuela, baina ez zegoela gobernu honen lehentasunen artean. Gure ustez aurreko puntuetan gertatu dena eta herri parteidistarekin gertatu dena eta hainbat gauzekin gertatzen dena argi uzten dau UAOren goitik berako aldaketa eta eguneraketa eta egungo errealitateari egokitzapena behar duela eta babestuko dugu hau eta, bueno, ezer gehiago esan du, gero UAOren inguruko interpretazioen inguruak Denbora agortu zaizu, Rodríguez jauna. Eskerrik asko. Elorza jauna. Egunon guztioi eta eskerrik asko. Lehenik eta behin, mozioari baiezkoa emango diogula argi utzi nahi dut. Beti egongo gara herritarren parte hartzea sustatzeko neurri ororen alde. Eta ez dugu besterik esateko, gobernu taldeari eskatu behar diogu parte hartzea benetako gauza izatearen alde lan egiteko. Bideak ematez da gauza bakarra egin daitekena, sustatu ere egin behar da. Eta zentzu horretan gogoratu nahi dizuet baditugula mekanismo batzuk etxo txukun eta aurrekontu parte hartzaileak, bai. Baina herritarrek dena delakoagaitik ez du parte hartzen. Eta zergatik, ziurrenik jendeak aurrekontu parte hartzaileetan edo getxo txukunen esaten duena, gero bakoitza nahi duen moduan interpretatzen du. Eta ez da herritarrek nahi dutena egiten. Eta mozio honen alde egingo dugu bai, eta gobernu taldeari berriro eskatzen diogu mesedez, parte hartze prozesuak daudenean, eta parte hartzaren medaila jarri nahi dutenean, benetako parte hartzagatik izan daitela, eta ez bakarrik, medaila jartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Egunon guztioi, eskerrik asko Alkate Andrea. Como se recoge en la parte... Mozioan esan bezala, Roma 2019an aldatu zen eta 17 aldeko boto jaso zituen. Hau da, 4 talde politikoren babesa. Eta herritarren 68% basa. Beraz, Romori onetsi zen adostasun politiko zabalarekin. Mozioan kontrakoa esaten bada ere. Erreforma horren helburuak besteak beste izan ziren legezko xedapen berrietara egokitzea, Lilek ezarritakora batez ere, herritarren parte hartzearen aferan. Hala, Roma berritu ostean, Romari esker, getxoztarrek parte har dezaketen galderak eginez edo iradokizunak helaraziz informazio batzordetan. Eta publikoak izan dira batzorde horiek. Hori lehen osoko bilkurarako ere hala zen. Era berean, esan bezala, Erregelamenduaren 8. kapituluaren bitartez, herritarri eskumarren ematen zaie osoko bilkurari mozioak eskaintzeko edo legegintzako errekimenak aurkezteko. Prozedura hori gainera erabili izan da behin, esan den bezala. Hala ere herritarren parte hartzea ez da parte hartze bideoietatik bakarrik ematen, Izan ere getxon, prozesu, foro eta mekanismo asko ditugu herritarrek partu ahal izateko. Hala nola ingurumen foroa, enpresen aholkularitza foroa, berdintasun kontseilua, alkatetzak bilerak izaten ditugu auzokideekin eta erakunde eta eragileekin. Aldizkako bilerak egiten ditugu zinegotzi guztiok, askotariko elkartekin, jai batzordekin, kirol klubekin, kultura elkartekin eta baita gazte taldeekin, adinekoekin, jekaekin, mugimendu feministarekin eta bar luze bat. Parte hartzean oinarritutako aurrekontuak egiten ditugu 2 fasetan. Getxo txukun programa daukagu. Parte hartze prozesua ditugu ad hoc. Herriko proiektu garrantzitsuen aurrean esate baterako Aretako plazaren eraldaketa, Kalen Auzo eraldaketa edo duela gutxi egin dugun beste bat. Portu Zaharreko San Nikolas ermita zaharra berritzeko prozesuarekin.
Bi urtero egiten ditugun asebetetze inkestak ere hor ditugu, edo duela urtebete egin genuena legegintzaldiko planaren inguruan. Abisu, kesa eta iradokizunen programa entzumen aktiboa egiteko. OMR-etan daukagun parte hartzea, getxoko eskoletan, hezkuntza komunitatearekin harremanetan egoteko. Beraz, badaukagu herritarren parte hartzerako prozedura zabala. Eta hori hala izanik, elkarte, kolektibo, zein erakunde bakar batek ere ez du eskatu ezer berritzeko, mozioak aurkeztu alizateko. Ez da ala eskatu, foro edo bileretan, inon ez. Eta AQS zerbitzuaren bitartez ere ez dugu ezer jaso zentzu horretan. Aipatutako datuekin, 2024ko egutegi arautzailean ez da aurreikusten Romaren aldaketa puntualik. Udal gobernuak bai hartu ditu kontutan bestalde, getxostarrek azken inkestan adirazitako arazoak etxebizitza, parkaleku falta eta herritarren segurtasuna. Eta kezka horiek kontutan hartuta, legegintzaldi planean txertatu ditugu zenbait erronka, ekintza eta ardatz arazoiek konpontzeko. Zentzu horretan uste dugu lehentasunezkoa dela plana gauzatzeko lan egitea, Romaren aldaketa puntuala egitea baino. Horrek ez baititu herritarrak eskatzen antza denez. Aurreko guztiagatik proposamenaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Benito jauna, bigarren txanda. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea, lehenik eta behin, eskerrik asko aldeko botoa emango duten udal taldeei. EAJko ordezkariak esan du adostasun zabala lortu zela Romau honesteko, bai, 2019an. Eta gai honen inguruko adostasun politikoa gaur bestelakoa izango da. Sinadura kopurua jaistaren alde, bai kaude orain, edo eztabaidatzearen alde, aldaketa puntual bat egiteko Romaren zentzu horretan. Eta adostasun politikoa sari garen honetan, bagoazen eguneratzera gaur egungo goerara. Beraz, argi dago parte hartzea ez dela mozioak aurkeztea bakarrik. Parte hartzea haratago doa. Asko zaratago. Parte hartzea instituzioek abiarazitakoa izateaz gain, beste kasu batzutan ere ematen da. Kolektiboen edo bizilagunen parte hartzea, getxoko bizitzan, eta bar. Baina argi dago herritarrek mozio bat aurkezteko edo elkarte modura osoko bilkura honetara etorteko, beren iritziaren berri emateko alderdi politikoen aurrean, guk honetzteko edo baztertzeko, hori oso garrantzitsua da. Parte hartzeko aukera garrantzitsua da. Eta lehen esan bezala hori da zuzeneko demokrazia. Baina kontuan hartu beharko dugu, proposamen bat honesten denean, ebaluatu behar dela eta emaitzei erreparatu. Eta zeintzu dira emaitzak? Berriro diot. 2019tik mozio bakarra aurkeztu dut herritarrek. Beraz, mekanismo honek benetan errazten du tresna honen erabilera? Ez. Ez. Mozio bakarra 5 urtetan, ez. Beste udalerri batzuek, beste portzentaia batzuk izango dituzte, hala da, baina getxoren portzentaiak ez du funtzionatzen. Eta ni ez naiz beldur, ez. Nik badakit plenoa ez dela saturatuko herritarren mozioekin. 300 sinadura bakarrik eskatuko direlako, hoiek erasko dira, Eta nik ez dut inongo beldurri, guztiz kontrakoa. Ez dut beldurrik herritarrak ona etortzera, gonbidatzeko, ez. Guztiz kontrakoa. Osoko bilkura saturatu eta balioak kentzaz gain balio emango genioke plenoari, indarra eman. Eta asko hobeto erabiliko genuke osoko bilkura den tresna hau. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, ya hay un aspecto acá. Bai, aipatu du Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak alderdi bat adostasuna egon bazen orduan, orain ere bai adostasun zabalei kasu egingo bazaie, oraingoan ere badago. Nik uste dut ez dela egokia mozio bat parekatzea herritarren ekimenarekin, batez ere kontuan hartuta
zenbateraino kontuan hartzen dituen mozioak udal gobernuak. Ikusiko genuke zenbateraino hartuko lituzke kontuan gobernuak herritarrenak. Eta Alderdi Popularrak esandakoa adibide bat izan da, ikusteko zer nolako aldea dagoen bakoitzaren pertzepzioan guretzat, herritarren parte hartzea da erabakitzeko ahalmena. Eta Alderdi Popularreko bozeramaileak esan duen bezala zergatik parte hartzen dute gutxi pertsonek. Ez zaielako gustatzen txantxan hartzea. Aurrekontu parte hartzaile batzuetan eskatu zen pedala jartzeko eta udal gobernuaren interpretazioa aurrekontu horietan izan zen irisgarritasuna hobetzea eta emaitza izan zen zulo bat egitea edukiontzien estalkian eta jendeak ikusten duenean hori pentsatzen du zertarako parte hartuko dut. Txantzan hartzen banaute, foroetan nik parte hartzen dut, eta badakit zerbait zertarako balio duten, eta badakit zer nolako aurrekontua bideratzen duen udal gobernuak egi bihur daitezen proposamenak, baldin eta horietakoren bat kontuan hartzen bada, eta bilerak aipatzen dira herritarren parte hartzerako foro bezala, eta guk uste dugu bilerak direla gure bete beharra, ez da hori herritarren parte hartzea berez, baina horrek oso ondo erakusten du zein den aldea eta zenbateraino ulertzen dugun desberdin parte hartzea. Inkestak ez dira inoiz ondo egiten. Denok dakigu asektikoak direla inkestak, eta hori ere esaten dute herritar parte hartzea dela, eta gero esaten da elkartek ez dutela eskatu zango lukeerako norbaitek betetzen dituela, baina ez da hori gertatzen, beraz ondo legoke gauzak ondo ulertzea. Uste dut oso ondo eta oso argi geratu dela esandakoa. Gobernu taldeak, PSek eta EAJak aipatzen dute herritarren parte hartzea, eta haiek nahi dute saihestu herritarrek esatzea, eta gure parte hartzearen iritzia da herritarrek eskubidea dutela bozkatzeko eta bere bizitzari eragiten dioten kontuen inguruan erabakiak hartzea. Beste norbaitek, Eguren Andrea. Bueno, ikusita eztabaidaren tonua, eta ikusita nondik joan den, gustatuko litzaidake balitekeela proposatutako erreforma interesgarria izatea alderdi batzuentzat, baina horrek ez du esan nahi egia ez izatea mozioan aipatutakoa. Edo nola ere, adostasuna sortu zuen, adostasun zabala, hain zuzen ere, baina talde politiko batzuek asko defendatzen dute parte hartzea, baina aukera izan zutenean parte hartzeko foro batzuetan, bi talde horiek, Elkarrekin Podemosek orduko izenarekin, eta EH Bilduk erabaki zuten lantaldetik ihes egitea, abandonatu zuten lantaldea, ez zuten adostasuna bilatu. Zergatik, defendatzen dutelako hobeto tribunatik. Kasu honetan, osoko bilkuratik egiten dute hobeto eta kritika eginez bakarrik. Politika egiten bada eta arauti aldatzen bada, hori egiten da lan eginez organoetan. Horretarako daudelako sortuta, ad hoc sortuta. Gainera, ezarritako prozedura jarraitu behar da eta ezarritako epea errespetatu behar da. Eta gero ez da egokia reforma bat eskatzea baldin eta ez bat da lanik egin nahi izan lantaldean. Eta gustatzen ezaigunean emaitza. Gero beste kontu bat da, adostasuna lortzea beste kontu batzuetan, baina hori da errealitatea. Ez da nahikoa tribunatik kritika erraza egitea. Eta aurretik esan dudan bezala, oraingo sistemak funtzionatu du. Jorratu beharreko kontuak interesa sortzen badu, sinadurak sortzen dira, eta ez dira hainbeste, eta hori ez da hainbeste ekimena lortzeko. Ez naiz hartuko zifretan, jadanik aipatu direlako zifrak, Mijaelak eman dituelako hain zuzen ere, eta araudiak beste aukera bat albidetzen du. Herritarrek aukera daukate alderdi politikoei helarazteko bere proposamena, eta alderdiren batek uste badu garrantzitsua dela, onartzen da eta berezko moziotzat hartzen da, eta hori egin izan dugu beti osoko bilkuran egin ohi den bezala, baina komeni da kasu horretan hartzen duen alderdi politikoak mozioa eskentzea azkenengo orduan plenoa usten duelako, osoko bilkuratik joaten delako, azkenengo orduko zerbait suertatzen delako, eta une horretan osoko bilkuratik alde egiten delako gertatu izan den bezala aurreko legegintzaldian. Horrela, alderdi politiko bezala,
proposatzaileak ez izan arren, zer sortzen dugu? Herritarrei mesfidantza galtzea. Badakigu denok nork egin zuen hori. Eta bestalde, hain kezkatuta basaudetek gai hauekin, landu behar ditugu, forma eta epe zehatzetan. Eta hori egin izan dugu orain arte. Eta azkenik, errepikatu nahi dut honako hau. Getxon, parte hartzeko sistema oparoa dugu. Eta sistema horien bidez, udal gobernu bezala lan egingo dugu. Beti ere entzunez getxostarrak. Eta ezin izan diot EH Bilduri erantzun denborarik ez dugulako. Ez dut esan ezer eztabaidei buruz, baina horrek ez dauka zerikusirik mozioarekin. Mila esker. ¿Cómo se organiza el debate plenario? Nola antolatzen den osoko bilkura, bai, hori ezin izan dut aztertu, baina beno. Hurrengorako. Gara mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste mozioen atala maitutzat ematen dugu eta galde eskaeretara pasatuko ginateke, ez dakit galde eskaerarik badagoen. Ez? Beraz, udal batzarra amaitutzat ematen dugu, ez dago hiritarrek parte hartzek. Eskerrik asko guztiei, egun ona izan.